Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon, ongitorri bigarren kafera. Astelena daukaguna. Astelena? Aste harta da eta. Bai, baina atzo festa giroan ibili zen inigo. Eta pentsa, ez zen bakarra izan. 100 pertsona elkartu ziren atzo Baionan errugbi taldeari ongi etorria emateko. Abiron top 14 itzuli da eta hori ospatzeko zain zituzten Baionako herritarrak eta Jangene Etxegarai alkatea. Sekulako giroa egon omentzen. Eta beste asko ospatzen ariko dira oraindik atzo arte eszenikoen Max sariak banatu zituzten eta Lucia Lakarra Iratxeansa eta Sandra Ferru sortzaileek Max sari banarekin amaitu zuten gaua. Eta Euskadi gastronomia sariak banatu zituzten atzo. Kanpezuko Arrea jatetxeko Edorta Lamo Gartia de Albizu jaso zuen jatetxe jaberik onenaren saria. Arrazoi duzu inigo, hau astelena. Kristona. Hildu zaitezte une batez, mesedez. Zerbait entzuten dut. Zer dori? Sorbeltzak iritsi dira! Sorbeltzak! Hola! Gaur sorbeltzen mundu eguna da bai, mugari gabeko sorbeltza erakundearen ekimena. Gure artean bizi diren hegazti zoragarri hori buruzko informazioa zabaltzeko eta mehatxoi buruz ohartarazteko, izan ere, azken urteotan izugarri murriztu da hegazti hoien populazioa. Apodioen familiako eta apus generoko hegazti apodiformeak dira, hau da, ego luze eta zorrotzak eta isats urkilatua dituzte. Horregatik dira, ainegalari trebeak. Eta udaberri eta udan iratzargailu onenak dira. De que no estás aquí y que es la vida volar y resistir. Maiatza inguruan iristen dira gurera negua Afrika tropikalean igaro ostean Saharako basamortua hegaldi bakarrean zeharkatzen dute eta gure herriak alaitzen dituzte abuztura bitartean. Orduan, euren irteera operazio propio egiten dute eta Afrikara itzultzen dira etorri ziren bidetik. Nekatu gabe egiten dute gainera. Bere hegal luze eta estuek guztiz lumatuak daudenak egan egiteko artea bikain menderatzea ahalbidetzen diete. Euren bizitzaren 85% zeruan egiten dute. Bat ere lurreratu gabe. Jan, edan, lo egin maitemindu eta ugaldu ere airean egiten dute. Saio honetan aipatu izan dugu sorbeltzak egan hasten direnean 2 urte ematen dituztela gelditu gabe, egan lurra ikutu gabe. Y me hizo volar en el cielo infinito. Volaré, oh, cantaré, oh, negro, dipinto di blu, felice di stare lassù. Y volando, volando feliz me encuentro mato que el sol y me talla en el mundo sale con el paso de mí. Beraz, badakizue, egun hauetan gora begiratzen duzuenean, sorbeltzak ikusiko dituzue. Edo agian kafea euria balitz bezala eroriko baita. Gaurko egunez jaio zen Juan Luis Guerra, Dominika abeslari eta musikagilea. Arrakasta handia izan du 20. mende amaieran eta 21. mendearen hasieran. Karibeko erritmoak, merengea eta Afrikako musika uztartzen ditu. Ojalá que llueva café en el campo, que caiga un aguacero de yuca y té, del cielo una harina de queso blanco y al sur una montaña de berro y miel. Juan
Luis Gerrak 1984ean argitaratu zuen bere lehen diskoa, Soplando izenekoa. Ordutik, musika egiten eta kontzertuak eskaintzen jarraitzen du. Horrelako ibilbide luzea izan duten artistak izango ditugu izpide gaurkoan. Piztiak taldea gurean izan zen, 30 urteko ibilbideari errepaso egiten, eta ari horretatik tiraka, beste talde eta musikari batzuk aipatuko ditu. Hor ditugu Oskorri edota Sutagarra adibidez. Baina baita bakarlariak ere, zenbat urte daramatza Ruper Ordorikak kantuan. Nik ere nahi nituzke, alako segurtasunak eduki. Asko seguro. Baina gauzak zer diren, kontuak ez zaizkit ateratzen ongi. Eta ibilbide luzeko artistetatik hasi berrietara egingo dugu salto. Deine abeslari gaztea dator gurera eta pianoan arituko da. Eta uste dut kantu berri bat entzuteko aukera ere izango dugula. Musika giroan ari garenez, Unai Elordi Hidalgori pianoa jotzeko eskatuko diogu agian. Inok ez zidan esan, euskaldun izatia zein nekezadan. Obenuela hautatzia, munduko hiritarri izatia. Ez dakit pianorekin, baina beste instrumentu askorekin ondo moldatzen da Elordi, baina bereziki adimen artifizialean aditua da eta gaurkoan ibilgailu autonomoen inguruan ariko da. Duela bi aste oinarriak azaldu zizkigun eta gaurkoan pixka bat sakonduko du ibilgailu autonomoen munduan. Kotxeak autonomoak zenbateraino diren zehazteko eskala bat omen dago, eta hori azalduko digu. Hoixe, sorbeltzak egaldabiltza. Gure pianoa afinatuta dagoela eta gu ikasteko pres gaudela. Beraz, has dadila bigarren kafea. Egia asko dozkagu zuentzat ekainak 7 dituela asteazkena dela eta aurrengo 2 orduetan zuekin ariko garela. Gezurrak akaso ere bai. Zuekin, Jaun Andreok, Julen Goikoetxea Orbegozo edo Julen Goikoetxea Orbegozo eta bere astelenek. Arratsaldeon, aste artean. Baita zorire. Galdetu beharko diot, Goiuriri zer egiten duten astelenek aste artetan. Aste azkena da. Arratsaldeon, Goiuri zeizaranean. Zeharkako egunen nazioarteko egun asmatuko dugu guk ez egunetan bizigaren ez dakigunean zuekin hori elkarbanatzeko, baina gaur bai, asteartea da, esan da bezala, ekainak 7 ditu bigarren kafeak, askotxo 215, arratsaldeak 4 eta 8 minutu, gu 3, gero 4, eta gero 5, eta horrela, arratsaldeko 6 arte. Ongitorri guztioi, bigarren kafera. Gorkak agurtu baitu dagoeneko, kaixo, hombre, Inigo, fiestero, nire gaurko maite duta da atzo hasi ginen Zumarragako jaietako danborradakin eta ensaioak eta emozionatu inginen Tatiago, Diana, Zeona. Jake festa zale deitu diaten nik maite ditut, gero beste maite dut ez, auskalo zer daukadan, baina maite dut 4 egun jarraian
urte betetzea ospatzea. Ederra. Eta oraindik geratzen dion, zaiona aste honi. Darun batean bukatuko etela ospakizuna. 900. 900 esaten da, ezta? Uste egun bat eta gero 900 oraindik balio izaten duela, zoriontzeko, beraz, bira. Pentsa. Ospakizuna. Aizu, Zazkarran mudila, eta zu gonbidatu zaitu ospakizun hauetara? Gonbidatu nau, baina ezin izan nuen joan. Ah. Goiurik ere kale intzuntzuk bezala segon bida pena jasota. Ni nauze gonbidatu. Eta gutxiko diet guatxapa gure entzule guzti streamingez? Ez, baina. Ah? Lotxagabe hori. Devendra Banjarten kantori ongako kantu honekin, hasiko dugu gaurko bigarren kafea. 9:11 minutu izango dira laister, naiz irratian zarete, bigarren kafean, eta guk zuentzat saio guztien hasieran bezalaxe, hainbat maite dut, edo maite ez ditugun hainbat kontu, edo maiteko genituzkenak dauzkagu elkar banatzeko, eta Julen Goiketxe Orbegozok kontatuko digu, bere maite duta. Bai, begira, gauza bat neukan pentsatuta, baina gidoiaren hasieran Abiron Baiona Topamalau ligara igo den kontu hori irakurrita, atzo arratsaldean Ordizian tokatu nintzen, Ordizian ibili nintzen, eta igandean Ordiziako rugby taldeak Espainiako rugby ligako orezko mailako finala jokatu zuen San Boiana taldearen aurka Katalunian. Ordiziarrek galdu egin zuten, eta horrelakoetan gertatzen den bezala ez, final baten ostean, nolabaiteko ongi etorri bat egin zieten lehenengoa igande gauean bertan, jokalariak eta taldearen autobusa Kataluniatik iritsi zenean, eta ordu txikiak ziren, gauen berandu zen, eta jende askok ezin izan zuen joan, eta orduan beste ekitaldi bat, harrera ekitaldi bat zegoen prestatuta atzo arratsaldeko 7:00 Ordizian. Eta justu, egin behar nituenak egin, eta antxe tokatu nintzen, plaza inguruan ordu horretan, eta begira geratu nintzen, eta jokalariak udaletxera ego ziren, udal ordezkariekin egon, eta ero plazarak etxi ziren. Plazan holtzatxo bat zegoen montatuta, eta bertan jokalari guztiei, entrenatzaileei, taldeko ordezkari guztiei, agurra dantzatu zieten, eta gero bai entrenatzaileak, taldeko kapitainak mikrofonotik egin bat hitz egin, eta gero esan egin zuten. Eta hemendik aurrera behin da ekitaldi hau bukatzen denean, nahi duen guztiarentzat elastikoak sinatuko ditugu, argazkiak aterako ditugu, eta gustatu zitzaidan, gaur egun beti esaten duguna, ez? Kalean aurrak ikusten ditugula soilik Cristiano Ronaldoren kamisetarekin eta Messirenarekin, Ordiziako zenbat neska mutil hurbildu ziren, beraien taldeko kamiseta edo klubeko bestelako kamisetekin, egunero herrian ikusten dituzten gazteen gana, egia da, batzerritar bat gure badirela taldea, baina gehienak bertako mutilak dira, bertako gazteak dira, eta Ordiziko gaztetxoiek, aurre eta gaztetxoiek, herrian bertan ere badituzte referenteak, eta herrian bertan badituzte miresten dituzten pertsonak, eta horrek, hori gustatu zitzaidan, eta hori xekarri dut. Juri ez izan handia, da zure maite dut azin, da? Nik maite ditut sorbeltzak. Zederrak sorbeltzak. Eske, ze jebia egan egiten ari direla, maite mintzen direla. Adibidez. Ze jebia dena, egiten duten guztia oso jebia da. Baina, bere bizitzaren 95% zerua zeharkatzen egitea, hori da, zoragarria. Eta asko gustatzen zait, txori hori, asko gustatzen zait izena, sorbeltza izena, eta sorbeltzak ez dira enarak, eta sorbeltzak ez dira elaiak, eta sorbeltzak ez dira inarak. Desberdinak dira denak. Beraz, sorbeltzak maite ditut, beste guztiak maite, baina bereziki sorbeltzak, eta maite ditut euren kantua, eta euren gorputzaren forma, eta dena, dena. Akaso sorbeltzak ez diren, hainbat hegaztien izenekin bezain nahastuta ibil daiteke entzulea, eta Euskal Herritarra azken aldian siglen festarekin galduta liskarra, espazio berdinen okupazio desberdina, eta kezka handia sortzen du bizitzen ari garenak. Akaso bizizan ez dugulako, akaso iragan batzuk urrun xamar geratzen zaizkigulako gazte hoi. Ez dakit, Ernai GKS, Itaia, koordinadora feminista, Jarki, Jardun, komunistak, antikomunistak, ustezko auskalo zenbat errealitate,
ustezko egiak, ustezko gezurrak. Gogoratu dut askotan lagun zaharrago batek, desente zaharragoa den lagun batek kontatzen dizkidanak 70ko eta 80ko hamarkadari buruz. ORT edo Organización Revolucionaria de Trabajadores, PCE, EPK, LAC, CNT, ESB, Euskadiko Sozialisten Biltzarra, LAIA, CNT, ATML, edo langile maoistaiek, PCren estiziotik zetozenak, akaso gazte xamargaren ontzako erabat entzungabeak diren beste asko ere izango dira. Esperantzara kondenatua garaipenik. Joseba Sarrenandiaren 87ko hitzen ondoezaren paragrafo topatu dut gaur Txiolandian eta halaxe dio. Hiper majoritarioak minoritarioen kontra, hiper troskistak maoisten kontra, hiper abertzaleak espainolisten kontra, hiper baikoak hiper ezezkoen kontra, hiper emeak PM-en kontra, zenbat indar galtzen den alferrik zentzurik gabeko burruka haietan arerioa urrun denean edo handiegia denean, jakina denez batzuk auzokoa barkatu hartzen dute kontrariotzat. Ta Joseba Sarrenandiak hortxe jarraitzen du. Eskerrak gero guardia zibilak edo polizia frankistak ez zituela gure sofistikazio ideologikoak gu bezain besteko fineziaz bereizten. Komunista abertzaletzat hartzen zuela eta abertzalea komunistatzat eta antxen astuta. Eta hitzok irakurrita gogora ekarri dut nire lagun zaharrako horren beste esaldi bat. Koñatu saldia nahi baduzue, baina alas esaten du. Espainian, cuan Franco se vivía mejor horren aurrean, Euskal Herrian kontra Franco se vivía mejor esaldia erabili izan dutela eta erabiltzen dutela inoiz. Gu baino zarragoek, arerioa garbi zegoen eta haren aurkako borrokak batzen zituen. Egun arerioa norbera ote da edo parean den hori. Erosotasunak itoko ote gaitu, erosotasuna guztiaren ardura omen den honetan. Hau ere pasako ote den, galdetzen diogu gure buruari. Akaso perspektiba pixka bat hartzea ere komeni da eta esperantzari heldu behar. Esperantzara kondenatua garaipenik eta galtzekorik gabe. Esperantzara kondenatua garaipenik eta galtzekorik gabe. Esperantzara kondenatua noizigen negarrin. Arratsaleko 4 eta 17 minutu eta bigarren kafea hasteko moduan ere bagara, urrengo 2 orduetan, edo arratsaleko 6 bitarte bintzat hementxe izango gara, eta segituan luze musika giroan eta musika giro luzeetan ariko gara. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Bidaian joateko aurrera, ta eskutatu dudan kemena berreskuratzera. Korapilatutako eskua minak zuri beltzean, urtantak nire gorputzean. Bueno, Goiuri Iñigo, memoria ariketa bateko antzeko zerbait proposatuko diegu entzulei datozen minutuetan ondo iruditzen bazaizue. Esan dugu astelenarekin gaudela, aste arte dela, baina tira ja pixka bat garuna martxan jartzea komeni da. Eta sarreran aipatu dugu, duela gutxi hemen piztiak taldekoak izan zen dituzten, izan ziren, hementxe elkarrizketa akustikoan, eta 30 urte. 30 urteak ospatzen, taldearen 30. urte hurren hori ospatze aldera edo, disko bat atera dute, gero ere aipatuko dugu. Eta horrek sortu dugu gaur goizean hemen laborategian,
30 urteko iraupena edo 30 urte iraunduten euskal talde edo musikarien zerrendatxo bat egiteko ideia edo aria, eta ez dakit zuei niri sensazio eman didana izan da 10 edo 12 bat talde edo musikari berehala atera ditugula, ben gure artean hizketan jarrita, gehiegi sakontzen aritu gabe. Bai, eta gehiago izango dira ezagutzen ez ditugunak, baina batzuk azkar etorri zizkigu burura, azkenean 30 urte oholtzetan, pentsa, denbora ematen du guztien burmuinean beraien izena txertatzeko. Haleren 30 urte gauza bat egiten iruditzen zait zerbait ezinezkoa, adibidez, esaten dira denean nire amak 40 urte lanpostu berdinean. Eta esaten dut hori zinezkoa da, hori gezurretan ari zara. Edo, 30 urte, ez dakit, zerbait, eskultura hau egiteko 30 urte aritu da artista hau, 30 urtez gauza bat egiten iruditzen zait, txalotzekoa. Egia da, orain aztertu eta ikusiko ditugun talde eta musikarien kasu hainbatetan badagoela, ez? Ibilbidean zehar nolabaiteko batxe moduko, epe batean erdi utzita, edo ez behin betiko utzita, baina etenalditxo batzuk egindako kasuak badirela, beste batzuen kasuan ez. Arnasguneak. Hori da, arnasguneak, ze 30 urtean zuk esan duzuna, zerbait behar da, ze 30 urtean gauza bera, energia berarekin egiten duten jende hori, miresten dugu. Bai. Gutxienez. Urtemuga borobilak ospatzeko joera oso zabaldua dago gure artean. Hau da, gehiengo batek modu bereziagon ospatuko du zerbaiten 25. urtemuga, 19. edo 27. baino adibidez. Data borobiloiek jende gehiagorekin edo taldean ospatzeko joera ere zabaldua dago. 25 urteko zikloak betetzen joateak, pertsonen kasuan esate baterako bizitzako etapa ezberdinen amaiera eta hurrengoen hasiera ere irudika dezake. 25 urte egindakoan, norbaitek esango digu, gazteena izan naiz. 50 egindakoan, onenak eman dituk. 75 urte betetakoan, akaso luzapenean sartu garela esango digute, eta 100 urteak harrapatzea oso gutxiren esku egoten denez, hoiei itzai ezer askorik esaten. Hoiei, askotan, inbidiaz begiratzen die askok, nik ere harrapatuko nizkiake sasoi horrekin, baina ez dizkiat harrapatuko pentsatuz. Musika taldeek ere ospatzen dituzte alako urtemuga bereziak. Esate baterako, sarreran entzun dugun Zea Maiz taldea, aurten ari da taldea hasi zeneko 25. urteurren hori ospatzen, kontzertu bira berezi bat iragarri zuten eta pixkanaka ari dira Euskal Herrian eta gure mugetatik kanpo ere, kontzertu horiek ematen, data seinalatu hori ospatzeko. Berritxarrak taldeak ere 25 urte bete zituenean utzi zituen eszenatokiak, etenaldi mugaga bat iragarriz, ez dakigu itzuliko ote diren, eta ez dakigu Zea Maizek beste hainbat urtez jarraitzen baldin badu, urren ospatuko duten urtemuga 30. izango ote den, edo ez. Izan ere, lehentxak aipatu duguna, lehen urte horietan erritmoari eustea errazagoa da agian, baina urteek aurrera eginala, bidea trabaz betetzen duten oztopoak agertu daitezke, eta une horretan ematen zaio balioa, aurrez urteetan egindako ibilbide horri. Zergatik ari garen hau guztia aipatzen? 25ak bete ostean, asko direlako 30. urtemugak ere ospatzen dituztenak. Eta ez dago zertan, modu berezi batean ospatu beharrik ere. Errepidean urte horietan guztietan ibiltzea bera bada, ospatzeko nahiko arrazoi. Eta musikariek nahi izaten dutena, jendaurren aritu alizatea da. Ez dago hori bezalako ospakizunik beraientzat. Tunela pentsa, baina besalu zaparren Tanun dikurten zoma bezen Zabaldu deixak arkoak nazi Ipar bat zertan naudela Lartu nahi botixak Lotzai kantaite Netgarreta barren Bizitzin barabi Hemen aipatzen 30 urte egin dituzen taldeak, eta hemen Gorka bere burua txalotzen noski baietz. 25 urte lanean gureaken. Zorionak, Gorka, 25 urte, Eta Gorka, eta orduan, ospakizun festa hori noen antolatu behar duzu, eta
Eta noiz ingo diguzu gonbidapena, noiz helaraziko diguzu gonbidapena? Hori da, inokorena bezala izango da. Hemen egunero esaten lau eguneko fiste egin duela eta gu gonbidatu ez. Goiuri. Aserrotu ingo naiz, Zurretan aizea baino, gezur zikinetan, Muturra behar du pertsonek. Nik entzun nion Goiuri larunbat goizean, esan zuen une batean, berarekin egon eta esan zuen, une honetatik aurrera nire urtebetetza ospatzen hasten naiz. Bai, igandean bertan gonbidapenare luzatu nion, da ostiralean ere planteatu nion. Ez pasa, Gorka, idatzi, noizen zure festa. Ingo deu Gorkak, oso ondo. Nosko biet. Bizitza marabilereta. Hori da. Bizitzi. Inigo kero 30garrena ere ospatu du, 30garren urtemuga. Hori ere, bai. Hortik angora zenbat ez dugu esango. Baina tira, 30garren ospakizun horietan dabil Inigo ere, eta entzuten ari garen piztiak taldea ere, horrelaxe dabil, sarreran ere aipatu dugu. 30 urte bete dituela eta disko berri batekin eta kontzertu bira batekin ari da ospatzen taldea, urtemuga seinalatu hori. Argitaratu berri duten 30 izeneko disko horretan, diskoan, beraien ibilbideko abestien bilduma bat jaso dute, eta horrez gain, bi kantu berri ere sartu dituzte. Maiatzean izan genituen bigarren kafean ondarrutarrak, eta duela 30 urte egiten zuten gauza bera egiten jarraitzen dutela aitortu ziguten. Musika hitz egiten eta musika egiten. Horrelaxe pasa dituztela 30 urteak, instituto garaian elkar ezagutzen hasi zirenetik, eta 30 urtean gauzak horrela eginda ondo joan baldin bazaie, zergatik hasi altura hauetan gauzak aldatzen, ezta? Kontzertu batzuk eskaini dituzte, eta taldearen zaleek, uztailaren 2an, Erratzuko Zubipuntxa taberna ederrean izango dute, piztiak zuzenean ikusteko hurrengo aukera. Eta piztiaken urtemugaren arrastuari helduta, Euskal Herrian 30 urteko ibilbidea egin duten talde eta bakarlarien arrastu horri jarraika hasi gara. Goizean esan dugu gaiaren inguruan hitz egiten hasi eta gehiegi pentsatu beharri gabe 10-12 izen atera zaizkigula hemen gure artean. 70garren hamarkadan bere ibilbidea hasi zuten hainbat izen aurki ditzakegu zerrenda horretan. Bakarlarien kasuan Benito Lertxundi da hoietako bat. Ez Tokamairu taldearen sorreraren bueltan elkartu ziren musikarien adibide modura. Ez Tokamairuren ostean, bakoitzak bere bideari ekin zion, eta ibilbide luzeago eta oparoagoa izan dute, talde hartan ziren hainbatek eta hainbatek. Benito Lertxundi oriotarraren kasua da hori. 1971an kaleratu zuen bere izenara daraman diskoa, eta 53 urteren ostean ere, oraindik kontzertuak eskaintzen jarraitzen du. Bioskadaren oiua Eguzki printze Urrez jantzia Garaiz mina Dara maleia ontzian Denboretan Mirotzen atza Kantaurian itxatzirik den ukatza. Mirotzak abestiari gara entzuten, Benito Lertxundiren azken diskoetako abesti bat, eta agian, Benito Lertxundi normalean entzun izan ez dugun erregistro batean, oda banda formatu batean, naiz eta zuzenekoetan, normalean banda formatuan aritu, Benito Lertxundiren kantu klasikoenak eta historikoenak bagian banda formatutik kanpo edo bateriarik gabe edo entzun izan ditugu. Hortxe beraz Benito Lertxundi izango genuke 30 urtetik gorako ibilbidea daraman artistetako bat, eta multzo honen inguruan, jada urte askotako ibilbidea daramateren inguruan, Pantxoa Karrere eta Txomin Artola bezalako musikariak ere aipatu ditzakegu. Pantxoa Karrere bera ezaguna dugu urte askoan zehar Peio ospitalekin, Pantxoa eta Peio bikotean, taldean aritu zelako, eta behin ura maituta, Karrerek bakarkako ibilbidean murgilduta jarraitzen du, eta duela aste gutxi, hilabete gutxi dela, disko bat argitaratu du, urteetan inguruan izan dituen hainbat musikarik lagunduta, tartean, aurten bertan duela hilabete asko ez direla, bigarren kafean izan genituen Iñaki Dieguez akordeoilaria eta Angel Unzu gitarrista lagun dituela banda horretan,
Pantxo Akarrerek argitaratu berri duen diskoko Demokrazia kantu entzungo du. Demokrazia lili edera, baina nun loratzen ote. Lili horrekin jendea horo, enganatu nahi dute. Toki tipian loratzen daike, demokrazian ikuste. Bazter guziak jaun handi hoiek, berentzat hartzen dituzte. Erraiten dute Euskal Herria zozokeria bat dela. Madrilen eta Parisen ere ezin onartu bestela. Elgarrekilan hari ditezke nahi bezala, abertzalea Euskal Herritik urrun aitzaditzagula. Nola zei hartu dute gure zuaitza, egoak barna berriz denek irautza. Ikusten dena plastikazko lili daike, zango motzeta usain gabeko nola diren beren lege. Baina ez dira hortan gelditzen, aixe froga bainezake. Usten daukuten demokrazia, ostikoak ditu merke. Nola zei hartu dute gure zuaitza, egoak barna berriz denek irautza. Nola zei hartu dute gure zuaitza, egoak barna berriz denek irautza. Bizkaiko aberatsak dira, diruzale, txerri, erosle eta txorizo saltzaile. Entzuten ari garen honek, Pantxo Akarreren ostean Oskorriren Bizkaiko aberatsak kantua entzuten ari gara, eta Benito Lertxundirekin aipatu dugun 1971 urte hori referentzia modura hartuta, Oskorri taldearen sorrera ere ageri zaigu. Nacho de Felipe eta Anton Latxa buru izan zituen taldeak, 2015an eskaini zuen azken kontzertua Bilboko Arriaga antzokian, 45 urteko ibilbide oparoa izan zuten, eta Euskal Kantutegirako Perla ugari ere utzi zituzten. Bidean 22 disko, aurrentzako 3 lan ere bai, gogoan dut Kukubiltxorekin eta aurrentzako ere hainbat ikuskizun egiten zituztela, eta nola ez, denon buruan ditugun eta ziur noizen edo noiz, abeste egokitu zaigun, Oskorri and the Puffy Biltaria karaokerako diskoak ere bai, Inigo Goiuriz ziur, egokitu zaizuela noiz edo noiz, horko abestiren kantatzea. Bai. Nik ez egin diet orokorrean karaokei, baina bai, inoiz. Gura ikusi eta dendari guztiak, zaharra geldi eta korrikan gaztiak. Saldu nahi dizkiote makailu guztiak, gaberdiko izarrak eta eguzkiak. 70. hamarkada horretako, lenda biziko urteetako, aipatu ditugun taldeuen garaikidetzat jo dezakegun beste taldeetako bat, Akelarre taldea da, eta modu horretan, nolabait ere, plaza taldeen zakua ere zabaldu genezake. 1972an sortu zen Akelarre taldea, eta 2005an eman zion amaiera, bere ibilbideari, naiz eta azken urte hauetan, hainbat agerraldi, hainbat edo batzuk behintzat egin dituen, kontzertu ezberdinak ematera itzuli izan du diren, baina ez jarrikortasun batekin, gauzatxo puntualak egin dituzte, eta esan dezakegu nolabait ere, Akelarreren ibilbide hori 2005an amaitu zela. Plazetan aritzeaz gain, disko ugari ere argitaratu zituen Akelarrek,
eta hainbeste urteetan zehar jardunda normala dene moduan, formazioan aldaketa ugari izan ziren. Eta 2005an Hernaniko Oihalumen taldearen nolabaiteko despedida kontzertu hartan, Akelarreren garai ezberdinetan, elkarrekin aritutako musikariak holtzan ikusteko aukera izan zen, ura ere polita izan zen, eta taldeari agur esateko kontzertu ederra izan zen. Gure doinuak eskainiz, ibitzen gara nonak, hemen gaitu zuen hauen, martxoso guztiz urrunak gero, gauero, gau estabatzalo, bezakegu, urrunak gero. Hortxe Akelarreren gauero abestia, Markos Juaristik abestuta, hasieratik amaierara egongo zen bakarrenetako izango zen Markos beraz, eta hasieratik baute zegoen, hor egontzan, Soraluz inguruan taldea sortu zenean beste formazio bat, ez da hor ja Markos bazegoen edo ondoren, akaso hor bazebilen, gero Paco Diaz izan zen lehenbailen iritsi zena, oso goiz iritsi zena talde hartara, eta iaia eraldak eta oso eman zen, baina dudaukatoren Markos hasieratik gote zen. Baina, hor gero egontziren amaierar arte egontziren artean, denbora luzen irauntzuena. Bai, Paco baino pixkate luzeago bere ibilbidea, esango nuke hori, pare bat urte lentxiago aritu zelako Markos Paco baino, baina amaierar arte biak, bai, 2005 arte. Hortxe, Akelarre taldearen gauero abestia, eta esan dugu, Akelarrek plaza taldeen alor hori edo zaku hori irigitzeko aukerare ematen digula, ze badira, hainbat talde, hainbat artista eta hainbat talde, plaza giroan ere 3 hamarkaden langa hori gainditu dutenak edo horren bueltan ibili direnak, egan taldea, esate baterako, Xabier Saldias eta bere taldea, urte luzez ibili direnak, Drindotxe taldea ere bai, Drindotxe taldeak ere urte asko egin ditu, batera eta bestera, beste batera ipatu genitzazke, eta esaten da ez, erromeria giroan dabiltzan taldeen jardun hori gogorra izaten dela, gauez, desorutan lanean aritu behar hori, baina ikusten da hori guztia jasan eta aurrera egin duten taldeen adibideak ere baditugula gure artean, beraz, kasu horretan ere esan liteke, gustoko bidean, askorentzat eta askorentzat, aldaparik ez dela izan. Plaza taldeak aipatu ditugu, gaur egun ez dakit urren aipatuko dugun taldeari plaza talde deitu ote genezaiokeen, ez dakit. Oso da plaza taldea. Baina formatu, erromeria formatu horretatik igual kasoia pixka bat, bai, iraupen ez eta behintzat. Esango nuke, azken zuk gehiago ibilizena ni baino erromerietan, jotzen, gutxi jo dute erromerietan, dantzan bai, goiuri ere bai, baina esango nuke azken 20 urtetako Euskal Herriko erromeri taldeetan gehien joden taldea, akaso dela, aipatuko duzun hori, ez dakit asko izango diren, horren parean kokatzeko ere. Ai, ama, jakin mina, baina zein da taldea? Zein da taldea, hau ba? Astelena biharamun, ezinez lehertzean nago, sabeleko kalambrea, ezin dut gehiago. Aze ondo pasatu nun, ura gaua atzokoan, denbora luze batean, gogoratzeko. Eta ze ona, hemen urten urten joanaz ari garen honetan, beraien 20. urte hurrenan julen, 2012an All Stars lan horretan egin zituzen moldaketak, haizeak, detaileak. Kotzarra da nau, Sekulako konponketak daude. Eta esango nuke orduzkeroztik haizeak beti izan dituela gozategik. Aurretik ere inoiz izango ote zituen orain ez gogoratzen, baina azken hamarkadan behintzat bai. Eta gozategiren bidetik hainbat eta hainbat izan dira, haizezko instrumentoa sartu dituzten erromeria edo plaza taldeak ere. Bai, hala da. Haien atzetik. Astelena biharamun, ezinez lehertzean nago.
bai, misterio pixka bat jarri dugu, baina gozategi taldea da bai, aurten 30. urteurrena ospatzen ari den beste taldeetako bat, gogoan baduzue, korrikaren hasierako ekitaldian, Amurrion antxe izan genituen, hasier gozategi eta Inigo Goikoetxea. Itzordu egin genuen bigarren kafera etortzeko, eta ekaina bukatzen ari zaigu, ekaina badoa, hasi berriak gu, badoa. Gaur saioa amaitu bezain pronto itzorduri jartzen hasiko gara, bai. Etan aipatu zuten ez, 30. urteurren hori pandemiaren ostean eta oso berezia ari dela izaten, eta gozategiren kasuan askotan aipatu izan da ez, 30 urteko ibilbide horretan, hasieran berehala egin ziren famatu, berehala egin ziren ezagun, berehala eman zuten lehendabiziko danbatekoa nor-nori nork abesti ezagunarekin. Gero haren atzetik etorri ziren, gurekin eta horrelako abesti ezagunak. Eta gero pixkanaka, ez dakit, urte gaurrera egin ala edo, nolabait ere hauek ere jetxiratxo bat edo izan zuten, baina azken urteetan berriz ere, sekulako olatu aparretan dabiltza, eta niri harreta ditzen didana da, gozategi jotzen hasi zen garaian, oraindik jaio gabe zegoen belaunaldi batek, gaur egun kontzertuetan, dena ematen duela. Hau eurekin aipatu genuen, Amurrion, eta oso jende gaztea. Abesti guztiak buruz dakizkiena, eta hor norbaite behintzat, ez dakit gurasoen gatik edo zer izan den, baina transmisio lana egin du, eta horixe, gozate gitarrei ere, mendik, zorionak, 30. urte urren horretan. Aste burutan badakizu, etxean gelditu, Gazen ondo pasatu Plazagiroko taldeak aipatzen aritu gara, Plazagiroaren inguruan edo ibili diren taldeak, eta jarraian Plazagiro horretatik hasi eta azken urtetan beste esparru batzuetarako jauzia eman duen musikari bat aipatu behar dugu, Joseba Tapia, musikaria, hau ere ezaguna. 1986an kaleratu zuen Tapia eta Leturiarekin lehendabiziko diskoa, Xabier Berasaluze Leturia laguntzuela, eta harrezkero lan asko argitaratu ditu, bai Tapia eta Leturiarekin, eta baita bakarka ere. Sonatuak izan ziren Tapia eta Leturia bandekin egindako abestiak, baina pixkanaka bere bakarkako bidea garatzen hasi zen, sonoritate eta gai ezberdinen inguruko diskoak egin izan ditu, banda formato ezberdinek lagunduta, erdi pop rock banda batetik hasita, haizezko instrumentu ez soilik osaturiko banda batekin, eta denetik egiten ikusi dugu Joseba Tapia. Hoietako azkena, egon edo ez egon izeneko diskoa, musikari eta korista banda eder batek lagunduta. Azken aldian, albiste da gainera Joseba Tapia izan ere, Donostia kulturak ematen duen adarra saria jasoko baitu ekainaren 21ean, eta ondoren kontzertu eskainiko du Victoria Eugenia Antzokian. Edo banderea, entzun ezazu alkate jauna edo banderea, presa berririk ez darren, edertoko azazken garren, ez zaigu ardura berandutu arren, bareari berea hori da legea, berak ezin zuen ez erregin. Trikitixaz gain, hainbatetan gitarra hartuta ere ikusi dugu, Joseba Tapia azken urte horietan egin dituen disko horietako batean, bera, eszenatokiaren aurrean, frontman modura gitarrarekin ere ikusi izan dugu, eta Tapiak eskaintzen digun zubi hori baliatuko dugu, nolabait ere folk kutsua utzi, eta poparen eta rockaren arlora pasatzeko. 1980 urtean ekin zion Ruper Ordorika oinatiarrak bere bakarkako ibilbideari. Lehen sarreran aipatu galdera utzi dugu, ez da, Igo Juri? Sarreran noiz hasi ote zen Ruper Ordorika? Hortxe, 1980an, beraz, jada, 42 urte, Ruper Ordorikak bere ibilbideari ekin zionetik. Ez do Kamairuren bueltan ibili zen hasiera batean Ordorika ere, baina beste batzuk baino denbora gehiago itxaron zuen, nolabait ere, behin ez do Kamairuren ostean, bere bakarkako ibilbide horri ekiteko. 1980an argitaratu zuen Hautsi da Anfora diskoa, hain zuzen ere, duela hilabete batzuk, Bilboko Loraldia jaialdiaren bueltan eta beste leku batzutan, disko horren 40. urtemuga hori ospatzeko kontzertu bira berezi bat ere eginda, eta Ruper Ordorika beti hortxe ez, mugalari ez osaturiko bere banda hori lagun hartu, eta hor ikusi duguan eta hemen kontzertuak ematen, eta oraindik ere diskoak argitaratzen, eta kontzertuak ematen jarraitzen du Ruper Ordorika.
izateko ametxetan dabiltzen uroiekin jende desiak jada ez dira abi abandonatuak beste ene binozia eguzkia urpila urpatra olaxe Angel Zeladerna izango da pegadori? Ba, akaso izan liteke, urte asko berarekin ibili den bateria jolea, abestian sonoridadenen notatzen da urte batzuk badituen abestia dela, baina klasikoetako bat, Ruper Ordorikaren begiek hau. Eta Ruperrekin nolabait ere gitarrarako jauzi hori egin dugu, eta beste musikari bat, akaso hau gitarra jotzeagatik baina frontmania izaeragatik ezagunagoa dena, 1983 urtean ekin zion bere musikako ibilbideari, Iñaki Garita Onaindia, Garik 80. hamarkada horretan, ertzainak taldeko Josu Zabalak beti kontatzen du ez, behin joan zirela herritara jotzera, eta talde bat ikusi zutela, beraien aurretik jotzen, eta talde horretako abeslari eta frontmanak Gari bera zen. Eta esan zutela, mutil hori fitxatu behar diagu, eta joan zirela beregana, eta horrela egin zuela bat Garik ertzainak taldearekin. 80. hamarka horretan, 83-tik 83. urtera bitartean, ertzainakekin hainbat disko egin ostean, 83an bere bakarkako ibilbideari ekin zion, eta ertzainakekin 7 lan argitaratu zituen, eta 9 ditu jada bakarlari modura eginak, eta azken aldian, ere, banda formato batean, nahiko pop lasai batean, kontzertu, maila handiko kontzertuak ematen ari da, eta entzuten ari garen abestia hau da, kasik ere Gari bakarlari bezala, Gari bakarlari bezalako ibilbide horri lotzen diogun lehendabiziko abestia. Larogeita 15 da, kantu hau ukerazpa naiz ez? Larogeita 15 da. Alare, begia behartzuen Josu Zabalak, ni oso Gari zalea naiz. Ezuk talde bat entzako abeslaria bilatzen duzunean, ez dakit Gari den abeslaririk zuzen, erregular eta estandarrena, nortasun handia badu eta nortasun horrek erakarreko zituen pentsatzen dut. Ze Josu Zabala bera musikari handia eta errespeto guztiarekin eta maitasun guztiarekin esan da frontman bezala, akaso berak esango zuen norbe behar diagu hemen, zenik ez nago eroso sentitzen honetan. Claro, kantatzen nortasuna eta jarrerare ez, frontman jarrer hori. Eta zer da abeslari estandar bat? Ez dakit teknikoki kantuak errez defendituko dituen, afinatuko duen eta melodiak ez dakit zabalago batean, registro zabalago batean abestuko dituen norbait, ez? Eta, Gariren registroa, nuke ointxen nahi zinuz aztertzen jaren, nuke esango zabalegia denik, bere ahotsa ez da abeslari borobil baten ahotsa, uste dut dela, kantautore baten nortasuna ahots hori, ez? Ez dakit, badaude horrelako, Espainian okurritzen zaizki gehiago ez, Joaquin Sabina zema jendek maite duen, eta Joaquin Sabinek zagaizki abesten duen. Baina, bere nortasuna hor dago. Baina ez duzu esan Garik gaizki abesten duela. Ez esan dut, baina hola muturreko kasuak jartzearen hori izango litzatekela bat, ez, Sabinarena. Eta hala eta guztiz ere, nortasun horrek asko balio du. Gariren kasuan nire asko guztiz, Gari nola abesten duen, baina ez da abeslari borobil bat nola baita esatearen. Ulertzen dut, bai. Hortxe beraz, Garik ere urtea daramatza musikan, ertzainak aipatu dugu, Gari aipatzen hasita, Gasteizen sortu zen ertzainak taldea, eta Arabako lurretakoa dugu, azpitik entzuten ari garen La Polla Records ere, aguraingo punk taldeak, 1979an ekin zion bere ibilbideari, eta etenaldi baten ostean, azken urteetan, kontzertu bira batean murgilduta izan dira. Badira jada 53 urte, Evaristo Paramosek La Polla taldea martxa jarri zuenetik, eta oraindik ere, badirudi erregaiaren depositoa ondo betea duela, izan ere, taldea etenaldian egon den denboran, beste bat proiekturekin, gatillazo esate baterako, martxan izan da Evaristo bera, eta La Pollaren ibilbidea amaitu horretik, jada iragarria zuen, beste proiektu batekin aurrera jarretzeko asmoa duela. La rueda se
se acabó la juventud. Ahora me pongo con metadona y cuando puedo de todo lo que hay. Eres muy libre si quieres confiar. Solo un amigo te puede traicionar. Tan culpable de mi ruina es la sociedad, que cuando mejor estoy se acaba el material. Hortxe, La Polla Recordsen Karne Palapikadora bestia, eta jarraian punketik reggaera egingo dugu, baina Arabako lurraldetik mugitu gabe izan ere, Gasteizko Potato talde hartuko dugu izpide. 1984an sortu zen, eta urte hartako urtezar gauean eskaini zuten lehendabiziko kontzertua. 11 disko argitaratu dituzte urte horietan guztietan, eta 2007an taldeak usteko alamoduzko imintzio bat egin bazuen ere, azkenean jarraitzea erabaki zuten. Bir handi bat prestatu zuten taldearen agur modura, baina azkenean ez dakigu, kontzertuei gustu hartuta edo, jarraitzea erabaki zuten. Eta talde honen bitxikeria edo bitxikerien lehen akelarrekoen nor irauntzuen gehien eta aipatu dugu, taldekideen artean bada bat, hasieratik gaur egunera arte taldean jarraitzen duena, Pako da taldekide hori, eta urte askotarako iraun dezatela. Esan behar nizun, agur esan zutela, baina nik atzo bertan ikusi nuela hor Astigarraga inguruan kontzertu bat iragartzen duen kartela. Potato ekainaren 18an, bla bla bla, beraz agur. Hortxe, bira bat prest izan zuten, estatu Espainiar guztian bira handi bat egin eta agur esateko, bira hasi zuten eta birantzear edo erabaki zuten, jarraitu egingo zutela. Por la marcha que había en su puesto. Bide batez lehen airean geratu da Kelarrerekin kontuak nola ziren, ezatu dut Marcos etzela Kelarreren sorreran, urte bete beranduago, 74an hildu zela taldera. Hor hasi zen, gerora ezagutu genuen Akelarre ere, proto Akelarre ura ze puntutaraino zen Akelarre ere ez da, bai da liteke ez da. Eta 80ko hamarkadaren hasieran, 80garren urtean justu, Paco Díaz sartu zen, eta hor ja gero hasi ziren ez, hainbat abeslari, eta baina Marcos izan zen, iei hasieratik, baina urte bete beranduxiago, kaso Akelarre ezagutu dugun horretan Marcos ja bazegoen. No abuses de Miguel el casero, no abuses de Miguel, se enrollaba muy bien. No abuses de Miguel el casero, a Miguel lo quitaron del medio. Musika bideiarekin aurrera jarraitu behar dugu, eta jarraian Gasteiztik Txantreara egin behar dugu. 1982an elkartu ziren lehen aldiz, Enrique Villarreal El Drogas, Javi Hernández Boni eta Jose Luis Landa, barrikada taldeko kideak. Noche de rock and roll izan zen argitaratu zuten lehen diskoa, ibilbide oparoa, arrakasta handia eta kasik ereserki ere badiren kantu ugari utzi zizkigun barrikada taldeak. Dena den, haizealde zuela abiada bizian zioan belaontziak ekaitz harrapatu zuen. 2011an El Drogasek iragarri zuen taldetik kanporatu egin zutela. Bere talde paralelo bat zen Txarrenarekin jarraitu zuen bolada batean, eta gero El Drogas izenpean bere bakarkako ibilbideari ekin zion. Barrikadan geratu zirenek, pixka bat jarraitu zuten, eta 2013ko azaroan azken kontzertu eman eta taldea desegin zuten. Duela gutxi gainera, barrikadako kide baten inguruko berritxarrak ere izan genituen, izan ere 2020an Javi Hernández Bonik minbizia zuela iragarri zuen, eta 2021ko urtarrilean hiltzen. Su lengua violenta, tu boca, invisible caricia, déjate arrastrar por la noche. Eta gure bideia honi azken bi geltokiak geratzen zaizkio, berriz ere Txantreatik Gasteiz aldera egin behar dugu, baina kasik ere 80ko hamarkadan kokatu behar dugu. 1988an sortu zen Sociedad Alkolika taldea. Trash musika egiten duen banda honek, soinu gogorren eremuko erreferente izatea lortu zuen Euskal Herrian denbora gutxian, 15 disko argitaratu dituzte beraien ibilbidean, eta oraindik ere kontzertuak ematen jarraitzen dute Euskal Herriko zein Espainiako areto eta jaialdietan. Ahogado en un trago más.
Baina dia lokartu zaigu eta... Hortxe pauso bat. Hortxe beraz, Soziedad Alkoholikaren pauso bat abestia, eta gaurko errepaso hau amaitzeko, sarreren aipatu dugu, gehiago badira, gehiago izango dira, baina denentzako lekurik ez geneukan, eta gehiagoren inguruan aritu gintezken arren, Zutagarrekin emango diogu amaiera gaurko errepaso honi. 1987an Eibarren sortu zen heavy metaleko banda hau, eta 35 urteren ostean punta-puntan jarraitzen du oraindik ere. Aitor Gorosabel eta Xabi Bastidak hasieratik diraute taldean, Borja Arrillagak hasierako bateri joleak istripu bat arteko bateria jotzari utzi behar izan zion, eta gaur egun bere anaia Galder Arrillaga dabil makilak astintzen, beste bat ere izan dira, Iban Zugarramurdi bera tarteko, eta 13 diskoko uzta dute osatua, eta abuztuaren 16an Ondarruan kontzertu berezi bat eskainiko dute, lehen kontzertu eman zuten herrian bertan, ia 34 urte beranduago. Aizu Goiuri gidari hona izan da, Julen Goiketxe Orbegozo bidaia honetan, Bai, nik gainera nola ez daukadan gida baimenik, beti gustura joaten naiz gidariaren alboan. Kopiloto hona zara? Bai. Egizupin Julen ikusi genuen meme bat eta Kriston Parragotain ion zen Goiuri ikusten hor zeharo, eta Goiurik bere burua ikusi zuen. Eta bazan, ez da, auto bat badijoa autobidean ez, eta irtera bat hartu behar du, eta irtera hori pasa eta segundu gutxira konturatu dako pilotoa, Goiuri kasunetan. Ai, irtera hori izan, baina intzun bidazete mazoa. Badago jendea, kotxean maparen interpretazioarekin lagundu ez, eta gainera musikari jartzen ez duena. Hori da. Aizu. Ez, hori ez dugu nahi. Horregatik. Goiuri, maparekin, azia bestizarra. Entzuna bestia. Zutagarren doinu hauekin arratsaleko 5:00 helduko gara eta laister gidarietako pilotuen dikotomia honetan guk alternatibak proposatu behar dizkizuegu edo behintzat gidariaren garrantzia zerratxo baitez baian jartzen duen teknologien inguruan ariko gara, aipatu bezala sakonduko dugu ze aritu ginen Unai Elordi Hidalgoren eskutik. Geratu hor, naiz irratian zarete bigarren kafean. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Gelditu makinak. Badira kontu batzuk, heldu behar zeniekela konstiente izanagatik beste aldera begiratzen duzuna. Adibide ezagunenetako bat, alarma. Izan ere, hain tentagarria agertzen da atzeratzeko aukera,
Ez pentsa, badaude gehiago ere, besteak beste softwareak. Software libreen alde zaude, badakizu burujabetza maila zibernetikora ere eraman behar dela, baina, zeinen erraza den jada ezagutzen duzun Windowsa erabiltzea. Nonbaitetik astearren, Gorka Julio Talagios kooperatibako kidearekin bildu gara, ziber burujabetzaren gainean hitz eta pitzaritzeko. Ez ikusiarena edo jakinezarena egiten diogun beste alor bat kutsadurarena da, zehazten hasizkero farmako kutsadura esaterako. Zer, medikamentuek kutsatzen aldute ba? Ez egin despistatu plantarik, saioa Domingo farmazialaria eta Osakidetzan debagoieneko esiko langilea datorkigu azalpen emaile eta. Borobiltzeko berriz, ezentzunarena sekula egingo ez diogun pilulagilea, Oier Etxebarria eta energia aholkuak. Gelditu makinak saioaren 33. atala ate joka dator eta bizkarra ematea ez da aukera bat. Jada entzungai duzue Gelditu makinakeko azken saioa, gure webgunean eta podcast plataformetan. Gramofonoa. Estitxu Pinatxorekin. Beskoitzeko urretxindorra, alaxe izendatu zuten haunitzek Estitxu, euskal musikagintzaren sinbolotako bat, Estitxu Robles Arangiz. Ameka senitarteko familia batean jaio zen, bere izanik alaba gazteena, eta musikarekiko zaletasun handiko familia zen Robles Arangiz Bernaolatarrena. Ama kantaria zen, bere lau aizpeek Ainarak taldea osatu zuten, eta anaiek, Alatz, Irkus, Ugutz eta Ikerrek Soroak laukotea. Euskal kantagintza berriaren lehenengo urratsa eman entzutenak. Eta holaxe, hasi zen Estitxu ere musika ikasten eta gitarraren laguntzaz plazaz plaza kantatzen. 77an eman zuen bere lehen kontzertua 23 urtekin eta entzuleak liluratzea lortuzun. Eta gauzak horrela jaialdia unitzetako antolatzaileak deika hasi zitzaion han eta hemen kantaz ezan. Pentsa 79an Mexiko eta Venezuelara joan zen kantatzera, hango euskal etxe egon bidatuta, eta han ere oihartzun handia izan zuen. Venezuelako zerrendetan lehen postua eskuratzeraino. 80. hamarkadan gaixotasun larri batek agertokietatik eta edozein agerraldi publikotatik kanpo utzi zuen hainbat urtez Estitxu. 83an bueltatu zen, Irunen emandako kontzertu batean eta poliki-poliki kantaldiak berriz hartzeko asmoa azalduzun. Eta laster artio Euskal Herria erranez agurtu zituen entzuleak, bino handik 3 astetara hiltzen minbiziak jota Estitxu Robles Arangiz. Azken urteetan hainbat ekimen egin dire bera gogoratzeko, Estitxu izeneko diskoa adibidez kaleratu zuten Jan Garin, Mario Gatxiz eta Michel Dukok, 2017an bere izena daraman kalea inauguratu zuten Baionan, bertako kolegioak ere alaxe du izena, Estitxu Robles Arangiz, eta 2018an Frank Dolosor kazetariak eta Iban González errealizatzaileak Estitxuren ekarpen artistikoari buruzko dokumentala estreinatu zuten. Gaur, 78 urte beteko zitun, gazte zendu zen 58 urtekin, bino egindako ekarpena erran bezala zoragarria izan zen. Jada entzungai duzue Gramofonoaren azken saioa, gure webgunean eta podcast plataformetan. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. All the ride's not fair. Don't worry, man, you get scared. Whatever happened to your hero, she can be free.
step by step. The game plays with us. They want you not to make a plan. They want you to feel empty, yeah, if you don't brag, if you don't brag. Balen ere epatu dugu, ibilgailu autonomoen inguruan aritu ginela duela 2 aste Unai Elordi Hidalgorekin, eta gaurkoan gaiaren inguruan pixka bat gehiago sakondu nahi dugu. Ibilgailuak autonomoak zenbateraino diren zehazteko eskala baten inguruan arituko gara. Sailkapen horretako bitxikeria batek arreta ditu digulako. Ibilgailua modu autonomoan doanean istripuren bat baldin badu, nor egiten da horren erantzule? Atea kontuk, zegit. Boa. Horrekin batera, etikak berak ere adimen artifizialan duen papera ere aztertu nahi dugu, baina gaian sakondu aurretik eta sakontzen dakienari usteko, hori da garrantzitsuena, gure aditua agurtu behar dugu. Unai Elordi Hidalgo, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Zer mozaude, ondo? Bai. Zerbaiteatik galetzea zego? Ondo na. Zenba misterio gaurgo Juri, Bai, esango nuke, zer gertatzen zaizu. Eskutuko galdera, eta Bai. ez dakit. Misterioaren jauregira da. Wow. Eldu gara. Jauregia. Wow. Nola misterioaren? Laborategia. Bara, venga, gauzakola serio pixkat, ez dela Elordik izango, zer dago. Bueno, Unai, aipatu dugu, kotxeak autonomoak zenbateraino diren zehazteko, eskala badago. Bai, eskala hori da mundialki errekonozituta on eskala bada, eta orduan gutxi gora bera jartzeitu horrelako barrera konkretu batzuk esateko zenbaterainoko autonomoa dan, ez? Eta, autonomo, ez dakit, layer edo autonomo grupo bakoitza, ez? 0tikan 5 izango zan, ez? 0 izango zan, indela 20 urte genuzken kotxek, edo igual 10, ez dakit. Zienak guztiz manualak, ez? Ez daukaten inungo laguntzarik, ez? Ez sensorerik aparkatzeko, ez olako ezer, ez? Eta gero, oain kontuatzen hasigia, bazkeneko, ez dakit, 8 urtetan edo hasigia konturatzen, gure kotxeak eroztagio sensorizat dituztela, eta adibide garbiana, lehenengo nivelana izango zen, badaudela kotxe batzuk, ikuste baldin mauz zure karriletik ateratzea zoazela, bere tokira ematen dizuna, ez? Hor badago laguntza bat pixkat gertuago sentitzen duna, esaten, hau pixkat autonomoa, hau muitu iten da, ez di bakarrik abixatzen, beste aurrea pauso bat, ez? Hori izango zen lehenengo nivel horretara, bai? Abixatzea ere bai, baina, gero, nivel horretan gero, karakteristika desberdina daude, ez? Eta orduan, gaur egun, esan genezake kotxe guztiak edo erosi ditzazkegun kotxe guztiak, puntu horretan daude, bai? Lehenengo nivela. Bigarren nivela da, Teslak dauken nivel hori, bai? Zuk eskuak kendu ditzazkezu momentu konkretu batean eta utzi dizaiokezu berari lana egiten, bai? Horrelako momentuetan egia da Teslak esate baizu, hartu, bestela bazoaz, bai? Ez dizu esaten, igual hartu inbarko zenun, edo ezin dezu guzti distraitu, ezin zera bideo bat ikusten hasi, edo zerbait irakurtzen hasi, beti bada begiratu inbarrezu, ze Teslak esate gendun bezala, ez? Nivel bi horretan ez zaude behartuta, nolabait, Tesla ez dago behartuta bere responsabilidade bezala hartzea bere fallo bat. Hau da, istripu balimako ez autonomo eran, eta golpe bat hartzea zure errua da, kasu honetan, bai? Eta hori da Teslakin gertatzen ari dana momentu hauetan, eta Uber, eta beste kotxek bezala. Ze gertatzen da, azkeneko urtean, egon da olako salto automatiko bat, ez? Mercedesek oso indartsu egindu aurrera, eta pasatu da 3. nivel horretara. Hau da, autonomo dakienean kotxeak autonomoan dagoela, autonomoan dago eta punto. Eta jazta. Hor golpeatzen balimau, Mercedes iten da kargu, horretaz, bai? Baina, esan diezazuke, aizu, igual hemen hartu, ez nabil oso ondo, igual hartze balimazu volantea zemuz, ez? Eta hor duen prestatu itentzea eta jarriten zu. Baina, Mercedes horren barruan aldezakizu irakurri edo bideo bat ikusten jun, bea autonomoki ikusten balima da. Ostras, barakatu, nik hemen pixkat fliperra nengoet, fliperrena ez tontoana. Nik enekin puntu ontan gundenik. Bai, nahiko rezienta da, esan genezake, puntu ontan gaude, baina ordaindu dezakegu. Ze adibidez, Tesla batek... Oso puntako kotxetan gertatzen da hori Mercedesen orduan. Azkenen Tesla merkeagoa da zergatik. Ez daukedalako lidar edo sensore hori lehengoa oen dela bihazte hitzitek duna, ez? Oso galestia den sensore horri zure ingurua rekonstruitzeko. Hori dena egiten du kamera bitartez. Eta kamarak askoz merkeagoak dira. Orduan, arrisku hori
ekiditeko edo seguruagoa izateko jarri behar zu lidar oso potente bat, radar desberdinak, kamarak, hori dena nola rekonstruitzeko. Orduan, egia da, ja Alemaniak bultzada handi bat eman du horretan, eta ja Alemanian bertan indezakezuna da, ezagik, hiri batera sartzea zoaz, eta nahiko atasko formatzen da, ez? Eta ez dituzu, junzu, eta ni hemen relajatuko naiz, bestela aspertuko naiz. Orduan, hor, uztezu, eta berak ez baizu esaten oso zaila egiten zai konduzitzea, uzten dezu, eta bera bakarrik juten da. Eta da, pasada bat, ze aurrera pausua ematen du. Autonomia sensazioa askoz handiagoa da. Zer gertatzen da, ez du guztiz bakarrik aparkatzen, ikasi dezake aparkatzen, zure movimientuaren edo toki bat ezagutze bali mazu, patroia ikasten du, eta horrekin nola lagundu zaitzake zuri aparkatzen. Baina ez du guztiz aparkatzen toki guztietan, bai. Itzaite honen beti fully autonomus dana da, denakin, full ekip, dena. Bai, ez dezula ez dearin behar. Eta laugarrena izango zan azkenen hori baino pixka gutxiago, bai, iristeia momentu batzu, kondizioak oso txarrak dianean, edo lako situazioetan, laugarrenak esango zizu, aizu hartu bazpare manuala, ondonoa, baino igual hartu, ez? Hirugarrena baino beste aurrea pausoa gehiago, bakarrik aparkatuko zuen, ja esan izango parkin espezializatuetan nun hardware berezi badao, baizik eta edozin aparkamentutan aparkatzeko gaitasuneko zenun, eta gero horti datozte beste taxi autonomoen parte hori, bai, hirietan ibiliko ziren taxi horiek Googleen kotxea, eta hori. Eta ja fully, izango zen, dena. Eta zuretzako kotxea, daneako. Horren etzina preokupatu beharko. Baina lasai, hortako bidea iteko da. Vale. Beraz, Mercedes, zango Juri. Baina hortako ez dut beharki da baimenik? Bai, beharko duzu. Fully egiten balin badu? Ez dakiguna fully noiz arte, hor bai generatu zala horrako... Fully. Olako hype bat generatu zanez, bai kotxe elektrikoakin, bai kotxe autonomoakin, hemendik 10 urtea, 2025 ja kotxea guztiz autonomoak izango. A ber, ez flipatu. Igual sensazio okiko dezu guztiz autonomoa dala, baina igual momentu batutan hartu beharko dezu. Hortik guztiz, norbaiten eskuztia, makina baten eskuztia hori dena, eta hor ja sartzen gea etikan rollo guzti hortan, ezta? Beti iten dituzun galdera, guk pertsonak, sentimentuk nola dauzkeun, beron erabakik hartu ditzazkeu. Baina beron hartziteu. Dia reaktibok eta listo. Baina makina batek ez dakitzerra, noi? Makina batekin baritu. Gure burun gertatzen dian probabilidade kalkulo guztioek kalkulatu, eta gero, erregla batzun bitartez, edo ikasi daunaren arabera, nolabait, predikzio batzu bota, eta pentsatzen duna iteula, ez? Orduan, kotxe batek ezin du esan, eske presa hauket azkarrago, noa? Kotxe batek, nola makina badan, beti tiratu behar du, esan genezake, minimum risk maneuver edo ditzen da nahi, ez? Zure aurreraldi hori aldan eta seguruena izatea. Eta honek izen zen nahiet. Bazoaz amezketatik alegia, ez da? Eta hor dago, txerindulari bat. Bato asko, ez? Eta zuk presa haukezu. Baina autonomone, zujun, karo, ez? Eta ondoti dator kotxe bat. Momentu batzutan, zuk daukezun arrisku pertzepzioa, edo arrisku gehiago hartzeko gaizea, porque zure burun ikusten zu, denboa emateit. Baina hori kotxe autonoma batek ez uningo. Zesango zun, eske igual kriston aliatzet. Eta orduan igual hobeto lasai. Orduan izango zan pixkat konservadoregoa aldi hortan, bai. Beraz, kotxe autonomoek ondo bidean txirrindulariak salbatuko dituzte? Bai, zangarezake baietz. Detektatze baituzte, klaro, ez baituzte detektatzen. Gaizki goaz. Urduri jartzen nahi nahiz, streaming bidez jarraitzen dutenek ikusten dute gizon bat Mercedes berrena gidatzen, eta doa kamarari izketan, eskuak ez ditu volantean jarrita, eta une batean kotxea gerturatu da asko aurreko kotxera. Ez da zer gertatu, baina Baina hori asko zerrezagoa da. Ze, esan dugu sensorika horren barrun, zaiena gidatzea eta planifikatzean nola moitu hartzean dela. Zuri gerturatzen bali mazia kotxe batea, radar txiki batekin, seitun, abiadurakin jakin dezakezu benetan zenbat ari zaren hurbiltzen, ez? Hori berez horren zaia ez da. Movida dator, igual situazio arriskutsu baten momentuan zaude, igual istripu bat izatea zoaz autonomo zauden momentu horretan, zera baki hartu behar du kotxek, ez? Eta hortako, oain dela urte bete, 2 urte edola, miteko Massachusetts Institute of Technology ateazun artikulo bat Naturen, ez bali makizue, jakingo zue ez, baina Nature azkenen da prestigio handiko revista bat, eta benetan artikulo honak atatzitu zen revista bat, ez? Zientzia orokorrean. Bai, baina... Usten unen naturaren inguruan, o biologiaren inguruan, ez? Bai, gero,
hor, revista horretan, espezial topic konkretu batzuk iten dira, bai, nolabait, separatzeko ez tematika ezberdinak, ze gero, bestela igual mundu guzti izan interesatzen, ez dakit, superheroalei buruz jakitea, eta gero, kotxe automoai buruz jakitea, eta gero, ez, oso espezifikoa izaten da. Eta, ja, ez nekin dut, bai, intzuten olako estudio bat, eta 2 milioi pertsonak, esan zute jarri zizkien olako situazio batzuk, ez? Jakiteko lehenengo, gizakiak nola reakzionatuko zuen, eta horren arabera makinak zein, ez? Eta horren gizakiak, adibidez, nahiago ditu, jende deportista salbatzea, edo nahiago ditu pertsonak animalik baino lehen, aunque, bueno, ez denak, baino, me jartzeu pertsonak nahiago dituztela animalik baino lehen, eta adibidez, umeak lehenago salbatuko zituzten ez, guretako koherenteak dira momentu guztioik. Baina, gero hor, ze pasatzen da? Arraza eta horrelako gauzekin, guztiz debekatuta da horrelako gauzak itea. Beraz, estudio horretan debekatuta zeon horrelako gauzak komentatzea. Azkenen ja... Aintzat hartzea, ez? Ja ideologia asunto bat, eta ja beste gauza komplexuagoak. Orduan, nahiko argi gelditu zen, zertzan jendeak gehien bat ondo ikustezun situazio hori, ze, imaginatu, zuk nahi izun guztia komplikatu dezakezu, baina zuko etxen bali mazuaz, zure seme alabakin, eta zure alabakin, zuretako importantea da, zure kotxen barrun da, pertsonak salbatzea, ez? Hori da instintiboki pentsatuko dezuna, baina igual kotxek ez, ze igual kotxek ikusteu, da ez egit eskola baten, ez egiten bat unbe daudela paso zebra, ez egit kriston lia daiten ez, baina pentsatzen den, estudio hortan, 2 milioi pertsonak erantzun guztioik ematen jungo ziala, horren arabera, datu horiekin interpretazio bat atera, eta nola jokatu beharko lukeen kotxe horrek. Eta gero beste gauza txiki bat esan dut ahaztu baino lehen. Hau dena indute, gero Alemanian ja idea egiten lehenengo normatiba regulatiboa kotxe autonomoa munduan sartzeko. Orduan, movida guztia dator, gero esateko, seguroak eta beste fabrikanteak eta nola arduratu behar dian beraien responsabilidade zibil horri buruz. Orduan, hau ez da... Eta orain hau dena da, gero regulazio bat egoteko eta regulazio horren barrun nola jungo gehan. Zer ez da bakarrik gure kotxea, zuek pentsatu, mobilidadeko asuntotan eta horrelako gauzetan, helburua da, nolabait mundu guztiak ez kotxe hartu behar izatea. Orduan, ibilgailu autonomoak egotea, guri tokitara emateko, oso politia da eta oso ondo dago, ze azkenen komodidade bilatzen dugu, MRF haukeu eta Renfetik Donostia joan gaitezke, zara utzea jutea insufriblea. Ez bali mazuko kotxe hartzen, ez? Orduan, horta dijoa, nivel laua dijoa hortara, ez? Ibilgailu autonomok izatea, eta hemen esan ez txoferran kontra, ez horako ez da, esan nik uste denentzako tokia ongo dela, eta zerbitzu ezberdinak izango dela, eta nik uste dena ondo ajustatuko dela, ez dut uste derrepente aldatuko danik, eta tasista bali mazela ez dezula lanik eukiko edolako ez dut uste hola izango danik, eta gaina enuke esango hemendikan 5 urte eta hemen denak ibiliko gane kotxezitotan nola emango iguenak toki guztita. Nik espero dut ez. Ze, dagoeneko herriak eta hiriak antolatuta, kotxeak protagonista direla antolatu dituzte, edo antolatzen ditugu, beraz, geroz eta kotxezito horrelako gehiago jartzen balin baditugu, are okerragoa izango da. Eta gero, playlista hau pikutara joango dira, zadiezuk bila ditzakezu, garai batean diskoak saltzen dituzten, orain Spotifyen playlistak topa ditzakezu gidatzeko egun kanturik onenak. Normalean zu gidatzen zaudenean egin dezakezun goza paralelo bakarrenetakoa da entzutea. Izan daiteke elkarrizketa bat, izan daiteke liburu lokutatu horietako bat, audioliburu bat, edo izan daiteke audio dokumental bat, edo musika. Ze gartatuko da orain? 100 Greatest Driving Songs bezalako playlistekin. Emango dituzu zure aurikularrak eta zure mobilen emango zu. Ez dago grazia berdinak. Baina kontua da, ja ingo duzuna dela, ez, ja pelikulat ikusiko edo Netflix eukiko dut hemen. Gidatzearen romantizismo hori pikutara joango da. Oh,
Baina bai, harrigarria da hain gertu sentitzea, hau, Alemanian dagoeneko olako gidari lan basiko batzuk egin daitezke beraz, ez? Bai, baina Espaininez. Espainiar estatuan ez? Orduan, Frantziar estatuan ere ez? Olako Mercedes bat eosin nahi bali mazue. Esaten Mercedes, baina egia da txinoke bastante aurreatuta dihoaztela, Osea, ez dezu zertan nivel 3 jarri behar. Kontua da, erosi behar dezula orain Mercedesa. Osea, ez dizu balio esatea. Eske niauke Mercedes bat, aldiozue jarri movida guzti hau eta jarri... Ez du balio. Osea, berria erosi behar da. Eta zenbat eta zari gara hitz egiten? Ba, egia zen ez dakit, baina uste nahiko prezio altuk dauzketela. Baina, bueno, kontutan hartuta, en Kalifornia ez da 50.000 euro kostatzela, antzea, pentsatzen dut, bai. Ez da horren galestia, Osea, zan nahi, Googleeko lehenengo prototipo ateratzen 300.000 eurotan ateatzen. Hori, exagerazio bat irutzen zait. Baina, bueno, 60.000 euro, ordaindu aldunantzako, ez dakit, igual, ez da triple botatzen nahi naiz, baina, galestia dira, baina, zan genezake, gertuxeo daudela. Baina alare, ez dakite, pixkate plebeioak ean pertsonantzako nik ustetu, hendik pixkate txoini marko dola. Take it easy, take it easy. Don't let the sound of your own wheels drive you crazy. Lighten up while you still can. Don't even try to understand. Just find a place to make your stand. Nik esango dizut ez ditela ilusio berezirik pizten kotxe autonomoen gai honen. Niri ere. Bueno, niri gidabehimenaren azterketa ez egitea albidetzen badit, bai. Ez dizula albidetuko hori. Gaztea zeago, juro, hain gaztea ez zai txiko kotxe... Endizuke ilusio horik endu nahi, Txiko akaso bai izautuko dituzue, gidabehimenik gabeko kotxeak baino taxi autogidatuak, baino zuk zure kotxe izan eta ura ark iniz behar ez izatea, zure larrialdi egoera bateko laguntza edo kotxearen kontrola hartzea, iruditzen zait urteak pasako direla. Osea, lehenengo galdera da, orain arte zuen kotxeak dauzkaten nolako laguntza sistemak baliagarriak dira? Edo desaktibatu iteituze. Nereak ez dauzka, zuzenean. Nereak ere ez ditu, aurrekoan aipatu nizunik bidaiatzen desente kotxe alokatzen ditut, eta Opelen kasuan bereziki, beste batzuk ere baditu zain, Opelen kasuan oso garatuta duela urte desente, 2016an Opel batek horrekin harrapatu nindun ez ustean, karriletik ez ateratzea, aurrean horren zerbait badago norberak frenatzea, hori egiten zutela ez, eta zuke eskuak askatuta, metro desente egiten dituzte aurrera, naiz eta balantzak izan, alegia, lerroen arteko kompensazio horietan, eta horrelakoak zerkiago autonomoa... Nere lagun batek dauka aparkatzen laguntzen dizuna, eta irudia ikusten duzu irudian kalea, eta atzetik pasatzen den txakurra eta dena, eta guapisimo eruditzen zait. Hoi bai. Nei gustatzen zait, baina karriana ez gustatzen. Oso autonomoa izango ez? Ez hori da laguntza manualago bat. Hau da, sensoreak lagunduko zaituzte, baina ez dauke autonomia puntu bat, ez du zuregatik lan egiten, zuri abisatu egiten dizu. Esango nuke, autonomoen artean gauza oso hasierako bat izango zela ABS-a esaterako, trakzio kontrola. Bai. ABS-a zardango juri bai, ezta? Bai. Beatu zorpegi batekin? Azterketa daukaz. Ja, baina hori ez da galdetzen da hori azterketan. Horretzen txiste bat ABS frena y ABS no. Bazegon bai. Ez ki bakita da bain etoritzai burua. Ni hori oso zarrazan, igual, goiuri oso gaztea dela, hori zen honen turi naiz. Hori da super boomer. Nik uste, oso boomerra da, eta ABS aterazan garaikoa, duela 20 urtekoa edo. Anti-blocking system. Anti-blocking system. Bai, egia, bai. Aztetan euken. Arrapazak. Nik uste duen zala, nire burun sortu duen automatic braking system olako zerbait zara. Bueno, bai balio. Baina ez anti-blockinek asko zen. Bai. Asmotu indete, zakit. Izango da, ABS-ak hori egiten du, ez blokeatu. Eta gero, ESP-a edo nola zan, ez derrapatzeko eta... Stabilization... Anti-lock braking system. Bueno, orduan erdibidean ginen, hori indeu. Bai, ESP-a zan estabilidadean zerbait, ez? Bai, ez derrapatzeko kotxeak ikustezun zer rueda motrizan hobeto eltezuna, eta horren arabera indargei egiten zuen, eta... Osea, esan dut, hori ere laguntza da, orduan. Laguntza ondo da, bagian, ibilgailua nahiko segurua da, ez? Baina nahi adibidez karriana ez zai gustatzen. Zai gustatzen, beak neregatik
itea, orduan indarra betzela inberdit, lehenengo eta desaktiba bitet. Horrelako ibilgailu bat ibili nuenean, sekulako susto eman zidan, ze aurrera volantea gogorra zegoen. Beste ibilgailu bat aurreratu, eta hasi nintzenean, bueltatu nahian beste karrilera, gintzidan esaten dena gauza raro bat, hartu nuen susto bat, ondu xamar. Badakizu zergatik egin zuen hori, ezta? Niri egiten dit, gidari txarron gaitza da hori. Bueltako intermitentea jarri itzen olako. Egia da, horregatik da. Bai, gero konprobatu nuen, gero intermitenteari eman eta leun eta Nik aurreko astean Eslovakian ere alokairuko kotxearekin, bazegon zerbait urduri jartzen induena, eta zan, karrilea zaldatzerakoan intermitentea jartzen ezpanuen, arketzuen oztoporik egiten volantearekin, baina pip, olako alarma bat zegoen, eta ez da gitu itura txarregia da, nik atzean inor ez badago, ez dut intermitente jartzen. Nik ere ez. Begiratzen dut, baina egin horretik ez dator inor banoa. Bueno, igual ateratzeakon bai, baina sartzeakon ez. Ja, nik... Igual zurioi gertatzea izun, ez? Ateratzeakon emango zenion inertziaz, ez? Sartzerakoan... Bestela ateratzerakoan egin behar zidan baita ere. Bai. Hori, eta pipi, eta pixan azketuta eta orduan, besterik gabe, baina bai. Horiek dira protoautomatismoak edo oso gauza basikoak. Gero nik esatet, igual, eske elbidea edo helburu nagusia ez da ibilgailu pertsonal propioa izatea, igual beste aukera batzuk izatea, nik eukiko banu aukera bat, Tolosatik Zarautzea juteko zuzenen eta gehiagi preokupatu gabe, eta nik nahi detenen, nun kotxe erabiliko, ez? Berdintzai beste jende batekin jutea, baina ez dakit, holako gauzak ondo ikusten ditut. Gero ja autonomo guztiz autonomo, ez dakit, igual sagardoti batekin zaudenen, bukatze zut, ez dut, ze ona, etxea emango ditela, neko etxea aparkatukoit, baino etxea ez ditigoko. Baina, esango nuke hori ere... Orduan astenzore automatiko bat, ez dakite, kotxetik astetzore. Hori ere gertatzeko, denbora gehiagi pasako dela. Bai, orduan ja ezingo deuean, eta... Nik esan behar dizun hortarako dela taksistak, baina ez dut uste taksistak ohera sartuko zaitu nik. Ez da, bueno, kotxe autonomok ez. Bai, baina hori, kotxe autonomoak beharko du, nik uste urte askotan, ez, demagun... 10 urte pasa daitezkela hain garestiak diren kotxe horiek Europa guztian zehar eta herrialde guztien legislazioak erdi onartzeko. Eta hor, 3. mailako ibilgailuak 10 urte barrua kaso izango dira, ibilgailuen 10-15 bat. Ez que nik uste dena jungola garatzen ez bakarrik ibilgailu, baizik eta sortu behar dituzten hiri berri hauek, eta estrategia, ez? Azkenen Euskal Herrin existitzen da mobiliadeko kluster bat, ez dakit nolabait kutsadura kentzeko, hemen ikustituen obra asko horregatik dira, peatonalizatu kalek, soinu gutxigo izateko, parte zarren bizizaten jendei hobeto sentiarazteko, eta horrelako gauzak. Porra atingo du, 10 urte barru, nik esan dute 10 asko iruditzen zait. 10 urte barru, Espainiar estatuan eta Frantziar estatuan, ibilgailuen 10% ez dela iritsiko 3. mailako autonomia dun kotxe hauen tasa. 10%? Venga, nik 15 esatiz. Zuk 10 baino gehiago, nik 10 baino gutxiago. 10 baino gehiago. Laguntzako afariago, Juri. Hau noiz esan duzu? 10 urte barru. Alegia, 2000 eta 2012 kainaren 7. 13,5. Wow, gero apuntatu. Bai. Julen? 8. Beraz, 8tik bera Julenek, gaino, hor pintza indiak, nik 10tik bera esatenin. Ez sagar, bai. Ez da erreza. Ez kasu hortan biok iraziko nuke, nik 10 baino gutxiago diot. Irabazten du gehien gerturatzen denak. Pasatu gabe. Pasagabe gehien gerturatzen denak. 3,5. Vale. 8. 13,5? Eta nik 15. Osando. Wow. Ez dakit kotxe azkarrak izango diren, Tracy Chapmanen fastkarrau bezala. Ez que beste movida da, claro. Egia da, oain sistema hauetan trafiko asko alima dago, 60 kilometro orduko gestionatzen du, azkarrago bazoaz, ja ez dizu hori aseguratzen. Eta gero autobian zoazenen, autobiako kondukzitzeko erare errezagoa da, orduan 130 kilometro orduko arte. Jakinda, alemanai asko gustatzea azkarri biltzea eta ez da dela horrelako limitazioak abiaduran, ez daki gustatuko zaien, egia esan. Nor daki, akaso alemanen bate entrevistatu behar dugu, edo Alemaniako Berlingo eskoletxeko norbaitek kontatuko dugu, abertzegiru dutenan. Baina kontua kontu, 5 dira, eta guk aurrera egin behar dugu, Unai Elordi Hidalgo plazar bate izan da, 2 aste barru ikusiko dugu elkar, eta 2 aste barru, adi, ze urteko azkena izango da.
Bai, denboraldiko azkena. Hoi da, denboraldiko azkena. Bai, ekainaren 30 bukatuko dugu, beraz, ekainaren 21 izango da zure horrengo eta denboraldiko azkena. Baina horrela udarantziari ideia berriak sortu eta iraietik aurrera berriz ere energiarekin etortzeko aukera izango du. Oraindik ez du agurtuko, beraz, bi aste barru hemen izango da. Unai Elordi Hidalgo, eskerrik asko, eta laizter arte. Bai, berdin. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Begiak itxi eta ametxetan naizela dirudi hutsa naiz, ez ere ez naiz. Irudimenaren proiekzioa naizela dirudi, baina zurekin nago mundu ez ezagun hontan. Berdin dio, gitarra edo pianoan izan, biek ematen diote sormenerako bidea. Akaso bide ezberdina gainera. Bata lehenago heldu zen, gero bestea. Goiz ahotsa akordeen gainean melodiak sortzen, goiz lehen kantuak, goiz lehen kontzertuak, dena goiz. 18 urte ditu Deinek eta dagoeneko bere buruan lehen sorkuntzen eta azken sorkuntzen arteko aldea akaso nabarituko du kantautore azpeitiarrak. Askoko 29. maketa lehiaketan ezagutu zuten artean 16 urte zituela. Finalerainoko bidea egin zuen 2019an, azken agurra kaleratu zuen, 3 kantuz osatutako lana, eta orduz geroztik beste 4 single. Eta baditu eskuartean ziur kontatu beharko dizkigun plan berriak, noski? Eta 2022ko Kutxa Kultur musikarako hautatu zuten Deine musikaren arloko egoitza artistikoen programarako, Kutxa Fundazioak sustatuta, gure lurraldeko talde edo bakarlari berrien hazkunde eta garapen profesionala bultzatzeko sortu zen 2011an egitasmo hau, eta orduz geroztik ari da. Urtez urte, artista berriak gurera ekartzen. Egoitza hoen inguruan, bere bideaz eta planez, kontzertuetaz, guztiaz hitz egingo dugu pianoaz eta gitarraz lagunduta kantu bana eskainita. Gainera, arratsaldeon eta ongietorri, bigarren kafera Deine. Arratsaldeon. Tira, lehenengoa, ez da ibilbide luzea, zurea, baina esan dezakegu dagoeneko aipatzen nuen bezala, Deine Aseberriaren eta egungo Deineren arteko aldea, nabaritzen hasi dela, zuk nabari duzu alde hori, nabari duzu bidetxo hori dagoeneko? Bai, nik uste musikan hasi nitzenin pixkatzen, tipo hobi bezala hasi nitzen, eta, ni garai baten nire aman da aurrin kantatzen hon, eta jalotzi mate ziten beste ozein pertsonan aurrin kantatzie. Eta baina bariet kontzertutan eta hola, jende aurrien kantatze hori, eta, bastante ez komodu eta igartzen naizela. Eta kantuetan, hain naiz ikasten azkenien, nire estilue bilatzen hain naiz, nire soinue, eta horren prozesu hortan nabil. Pianoarekin umetan hasi zinen, zanetek ez 8 urte nahiko ume dela esan daiteke, ezta? Gitarra eta hotsa teknika ere ikasten oso gaztetxo, ez da gizan bat urterekin izan zen hori, baina nahiko goiz, ezta? Bai, beti aukidet musikikin lotura hori eta beti gustau izan zat. Ja, klaru neuken txiki-txikitatik piano nahi nula ikasi, eta gero hasi nitzenin azken aurra sortu zanin, zanun nire kantuei da forma gehiago mateko, gitarra eta hotze esiketako klase batzuk hartzie ondo ongo zala, eta 14 urtekin hasi nitzen gitarra eta hotz esiketako klasik hartzen. Goiz eta gauzak argi, nondik zetorren desiura? Alegia inguruan bazenuen referentziarik edo berezkoa zitzaizun? Asko kaldetzei be hori, baina familien da inor ez dauketola musika mundura dedikaudana edo musika munduei horremeste denbora eskaini diona. Eta
Ba, ez dakit, oza, txiki-txikitatik ja musika eskolan hasi nintzen, da, bueno, junaiz, ba, garatzen, nola da, garatzen junaiz, habilidade hori. Teknika eta, bai. Hori da, eta, bueno, ba, gaur egun arte. Badire egun batzuk aldatzen gaituztenak. Eipatu dut sarreran pianoak eta gitarrak biek ematen dizutela, sormenerako bidea. Bide ezberdinak izaten dira horiek sortzerakoan beste helduleku batzuk ematen dizkizu instrumentu bakoitzak? Bai, nei bastante zerrexo itezat pianukin konposatzea, bori azkenin 8 urtetatik nijulako piano ikasten da errestasun handio daket pianuan gitarran baino. Eta, bueno, gitarrakin normalea sortzituten kantuek izate igual, pixkat informalo hola, pianukin ite ditutenak, ez dakit, kasualidadez, beti sakono hola ateatzea eski kantuek, eta esan laike desberdintasun hori da hola bi instrumentuen artean. Sakontasuna alare badago presente zure musikan, ezta? Udarako ametsak kantu hau esaterako izenburu ikusten duenak, ekarlezake burura kantu fresko, udatiar, axaleko bat, eta aldiz kantu entzun da, murgiltzen da, ez? Ola giro nostalgiko eta larrikatzaile xamarrean, ez? Iragan gertuko hori ekarri nahi horretan edo. Bai, kantu hau idatzi nun, ustet udari bukauta gero idatzi nula, eta zan pixkat udaran bizitako horri behira, ez da, igual nostalgia punto hori ikustea baitare kantuen. Eta, bai, nahi nun transmitio hori, esan laiken ere kantuek pixkat, letra aldetik sakonak eta igual nostalgikuk eta tristia diela, baina azkenin nik musiki hortako erabiltzeten plan. Nahi inguruek sentiarazte iten hori transmititzeko nire entzuliei. Hori aldatuko zen, 4 urte musikari baten ibilbidean asko edo gutxi izan daiteke, 14 urterekin kantuak egiten hasi eta 18rekin gaur entrevista honetan dagoen musikariarentzat 4 urte asko dira. Eta horren nabarituko zenuen, ez? Zure kezkak ere ez direla berdinak nerabero hastapen horietan edo gaur egun, ez? Bai, hasiera baten, ez dakit kantuek zien gehiago inguruko jendiei edo kanpoko jendiei gertautako gertakarietatik sortze ziren letrak, baina gero ja 4 urte bizitzen, 4 urte gehiago bizi ondoren ikustea gehiago bizitzezu, esperientzi gehiago dazkezu, eta horren ondorioz ja aztezea zure hortatik idazten, ez? Eta gehien bat hori da aldaketa hori 4 urteko bide hortan. Azpeitetik ere aurten atera zara nola baita esatearren, ikasketek eraman zaituzte beste giro batzuetara, okerrezpaniz, ikusentzunezko komunikazio ikasten ari zara deine, Arrasat inguruan, Eskoriatzan? Aretxabaletan. Horrek ere jarri zaitu harremanetan, ez dakit, inguru berri batzukin, eta horrek ere kantu gintzan izango du eragina. Bai, aurten kutsakulturreko bekiei eskerre, esan laike musikan industrian inguruen pila bat aina izela ikasten, eta nire karreriek hortan pila bat laguntzeu, ze azkenien, bai musika arluen, baina gero musika arluen inguruen daon beste industria oso beste langile danak ezautzik duzu, eta horrek pila bat aberazteu eta pila bat aberazteu zuk etorkizunen ingo dituzun lan horiedanetan, ez? Eta jakintza badakezu, ezagutza badakezu arlo guzti horietan, eta oso aberazgarri da bai. Nolako izaten ari da egoitza hori, aipatu dituzu, ez? Industria eta sorkuntzatik kanpo ere badoden alorrasko. Zari zaizu ematen kutsakultur egoitza hori edo zeman dizuz eta goneko denboratxo bat izan da? Ezagutza arloen pila bat ikasi dut, eukitzeiteu masterclass pila bat, hilabetero masterclass bat eukitze dut, eta niretzako lehen musika industria ezan oso ez ezagune, eta hoain nahi naiz benetan kontzientziatzen zer dan musika kantu baten atzien zer daon, zenbat jende daon lanien, lege aldetik, gauza pila bat ikasteia, eta nik hemen 8 urten euskela enekien ezer, eta pila bat ikastea da gero inguru ere kristona dakeu, kiston jende hona dakeu inguruen beti gure proiektuei laguntzeko eta guri laguntzeko prest, egozein arasokin, eta bai, kriston aukeria izan da niretzako.
Guk aitortu dugu, aipatu dugu, aurreratu dugu kantu bi entzungo genituela, eta kaso lehenengo entzuteko garaia ere bada. Zein izango deskeniko diguzun lehenengo kantua, eta ze konta daiteke kanturen inguruan? Bueno, lehenengo kantua izango zu, gitarran jokoet, eta inguendiken plataformatan ez dago, plataforma digitaletan, baino igual etorkizun ez hain gertu, baino ez hain urruti batene, EP formato baten edo ikusiko deu murgilduta zu kantue. Tira, kantua entzungo dugu ondo baderitzozu eta gero galdetuko digu hain urrun eta hain gertu, ez dagoen EP horren inguruan. Bigarren kafearen set akustikoan da dagoeneko deine eta eskeniko digun kantu berri hau, zu, nahi duzunean deine. Autoaren jarlekuan eseritanoa eraiki dugun munduari begira buruan dabilkit gitarra baten melodia bat iparraldetik ekaitza torreta nondik etorriko dira odei grixoriek eta zu non zaude zu nintzen ahila orain zer egingo du eta zu non zaude zu euritan tekloratuko ote dute bizitza
Hortxe bat, Deineren lehen kantu hori, zu eta badator gure elkarrizketa gunera bueltan, bueno, kontatzera zer duen kantu honek kontatzen, eta zer jakin dezakegun epe horren inguruan, dagoeneko esan duzu plataformetan ez dagoela Deine, baina kantua grabatuta dago, grabatzeko planetan dago, non dago, nola dago? Noendiken grabau gabe dago, baina ja laizten ikue grabatzea kantue, eta gogoa hundiz, pixkat ikusten aber ze forma eman, ze soinukin grabau, eta bueno, kantuek pixkat kontatzeuna da, nidatzin hau selektibidadin baino lehen, neola nire kuartuen ikasten, da esan, bueno, pixkat deskonektain berdet, gitarri hartukot, eta zehose idatzikoet. Porque azkenin musikin eretzako hori da, deskonektatzeko tresna bezala. Eta pixkat inun, bueno, selektibidadin baino lehen, neuken etorkizunez zehatz batez, eta enekilen noan ijuen, eta esan, bueno, ja hau da momentu ez, izen hori atzin laga, eta aurrea baitzeko eta aurrien datorkigun horri goga hundiz aurrea jun, da goga hundiz hartzeko bide berri hori. Eta pixkat historio hori kontatzeu ez, da kantun esatet zu eta zu hori hainaiz referitzen nire iraganeko pertsona horri, eta hori kontatzeu kantuek. Lan horretan ze Deine topatuko dugu, ze orain arte entzun dugun Deine nahiko Deine biluzia izan da, pianoak, gitarrak eta ahotsek inguratutako konponketekin, egia da programazio batzuk eta ere entzun ditugula dagoeneko, girortatik jarraituko du zure lanak, orkestrazio edo talde formatu gehiago hartuko du balizko epe horrek? Nire plana da, bueno, talde formato baten bezala grabatzie kantuek eta gero kontziertueke horren arabera eskaintzi ez. Bueno, gehien bat, nire kantutan, aurreko kantutan faltadan hori ikusikoa, datozen kantutan, badibez, baterie, gitarra elektrikuek, teklaue, baita ere, igual, sintezizadore batzuk, eta ni nahietena da, nire esentzi ez galtzie, baina bai pixkat, kantu, ez dakit, modernumo, gaur egun dauden soinu berri horiek txertatzea baitaren ere kantutan. Hori zuzenekoetan ere pixkanaka nabaritzen hasi da. Azken asteetan, burura atozkitaragi festen Tolosan eskinitakoa, sari jaien bilagunan aurreko ostiralean jotzen utena, bateria eta teklatuak lagunduta, gainera, iaia hasi berritan, talde formato hau oso berria da, etorkizunean hori gehiago, zein dira horrengo kontzertuak, zertan dabil Deine? Bueno, datorren kontzertu da Elgoibarren, emezazpien, emakumien etxien. Eta, eskeniko kontzierto akustiko bat, teklaue eta kajie eta gitarra elektrikoekin, segurunez. Eta, bai, guaindala hilabete bilaunitun nei laguntzei benak kontzertuetan, jende ezin hobie, benetan asko laguntzei benak, eta behai egabe etzala direktue iguala izango, eta oso eskertutan behai laguntzei benatiken. Eta, guaindala hilabete sortu zen, baina, hortxe, ensaiotan murgildu ginen, pila bat, 2 aste ensaio ekiten, egunero, baina, gero ikusia kontzertuetan da, jendiei asko gustau zaiola, jendiko ondo hartu dula, formato berri hau, eta, benetan oso eskertu da oso guztua. Epe hori esan duzu oso gertu ez, oso urruti ere ez, alegia Deineren kantu berriak entzuteko, prozesutxo bat egongo da, horrek esan nahi du dazken inguruan edo ezagutuko dugula lan berria edo zenbateraino konta daiteke? Esan laike udazken inguru hortan ibilikoala, zerbait berrile, baina ez den nahi ez dare gauza asko aurrera. Ondo da. Deineri esan genion, lan berri hori iritsi bitartean nahi genuela, arekin elkarrezketa bat egin, kantu pare bat ezagutu, lan berri altzen zenean, elkarrezketa akustiko luzesiago bat ere osatuko genuela, eta hori, akaso abenduan Durangon topatuko dugu Deine, Goiurizuk uste duzu? Bai, ni uste dut baiet. Ez du gehiagi aurreratuko ezer. Iritza behar duenean. Durangoa juten balin batzea, txokolate beroa emango izu. Osta ondo, orduan replanteauko eta Udazkena ja hobeto ari zaio entzuten. Tira, bigarren kantu askatuko dizugu, Deine, hau dagoeneko plataformetan bai entzun daitekena, eta esango nuke zure kantu ezagunenetako ere badela, azken agurra.
pianoan eskainiko diguzu, ze konta dizagukezu kantu horren inguruan? Bueno, kantu hau niretzako oso berezile da, kantu honek eman ziolako bultzada gero etorri, gaur egun arte etorrian guztiei, eta, azkenin 14 urtekin idatzi nuen kantua da, eta gaina anekdota bezala kontatzeko, akoratzen naiz, nik lehen nire logelan kantatzen nuen nire pianukin, eta gurasuek etortzezin indadana isildu iten itzen ze lotzaiten itzen gurasun aurrinek kantatzen. Eta akoratzen naiz egun baten nahi nitzela kantu azken agurra ja erdibukautan euken da konposau nahien, eta hasi nitzen jotzen ez dakiz zer da, ama sartu zen kuartoa esan ziten, ze kantu politxeta, nik, abai eta, zeinena da bata, nik gaina hasiera baten esan nion, beste talde baten azala, ze politxe ez dakiz zer da, gero esan nion, ez ama, ezken neri data, nola zurita, gurasuek eta dana flipatzen geldiu ziren, anekdota bezala politxe da hasiera hori, eta betitiken, hortiken hasi nitzen da oso berezile da kantu hau. Kantu berezia, historia berezia, eta bertsio berezia Bigarren Kafearen pianoan, entzungo duguna. Bigarren Kafearen elkarrizketa akustikoetan dugu deini, eta eskainiko digun kantua eta agur kantua, azken agurra, mila esker, eta nahi duzunean. Zure begiek itxu
Hortxe batzken agurra, deinen mila esker benetan, eta sandakoa, ez dakitu dazkenean, dagokionean elkar ikusiko dugu berriro. Eskerrik asko zuei, plazer bat. Eta gu bagoaz, arratsaldeko 6ak bueltan, Julen Goikotxe Orbegozo, zurea urrengo itzordua, aste artean izango da? Hori da, ondo izan. Ondo bidean, lehenago nazen espazetugu bintzat goiure zeizaran diazu bihar hemen. Bihar arte. Musika gehiagorekin, mugan taldekoak datoz. Bai, baina oain hola argia itzalita, igual pixkat siesta pixka bat. Goiuri. Ez. Aste arteak kostugun berria dia. Bai. Orduan pitxopote! Gu bagoa zentzule bihar arratsaleko lauetan hemen naiz irratian, bigarren kafean. Izan ondo, eta bihar arte. Aio! Keep calm and bigarren kafea.